Bueno, Fariba, gaztea entzuten duzu, zuetzatara referente da. Bai, jolien, nik esan dut artista utze die. Osea, ba. Nik asko miresten dutez. Bai, egunero, hiru lau ordu hortzen eta olako audientzia, jende guztia hortxe pendiente. Habilidadie, bai. Eta bilerea zuria, aktorea, bai. Gaztea zera, mi oso gaztea hasi zinen ere, Goenkalen, eta... Astaldi, bai. Hasi berriak, eta... Hasi berri nintzen Goenkalen, hasi berriak gene... Ke ba, ez, hasi berriak gene hasten, baina, bueno, irutxulo nego naiz, bai... Bai, irutxulo, bera, hortzen? Bera, irudu, bera, Ikerrekin, eta... Ze barre Ikerrekin. Ze barre, ose, bai, ondo parat. Horretza penona dituzo. Kristo, nona, kristo bai. Lagarri pasatzen da ben. Ordu asko gotaten gendu zen, baina, jo, oso divertigarria esan. Eskola hona orduan ere. Bai, zen nik, ni drama egitetik torri nintzen, El Secreto de Puente Viejon, bai. Drama pilo bat, eta bat batien ba irutxulon, komedia da, ba, barre. Zora horre, Teres, horrein aipatu zuen zer horretan hor, Peruruna etzen... El Secreto de Puente Viejon. Secreto de Puente Viejon. Bai, Peruruna bai, izan. Gurutze behiti ere etzen izan. Peruruna txiki, eh? Peruruna txiki, ez aita. Txiki, ez aita. Ez hori txiki, ez aita. Ibili izan, Loreto Mauleo... Oiana Mariturena etzen ari. Uztot bai, ez. Xabi Ortuzarre, bai, ibili izan. Euskaldun batzuk izan du dira zer horretan. Bai. Ta zer moz hor dinamaika horretan eta... Ba, zora garri, kriston traia zan, eh? Bai. Osa, egun batzutan igual ama, beha mairu sekuentzi oso intenso, gaina nire personakik be nahiko trama intensoa zaukan, eta... Bai. Baina ondo ordenduko zuen. Betxe durre, taka, xoxa beti, xoxa beti. Ba ez pentzeu, ez pentzeu. Ez hain beste ez. Ez pentzeu, ez pentzeu. Eta merezi dute. Zupa da gizolako serie batia zenbat ordota, zenbat lan egiten den. Eta ero nik zei lehen galdin noriz. Desgaztie da, eh? Desgaztie, eta gaina, egun osoa grabatzen. Eta ero, lana bukatuta, guk hemen bukatzen du lana, eta bihar goiz arte libre. Gero gidoia ikasi. Hauek etxera joan, eta urrengo eguneko gidoiak ikasi, gidoiak pluralian ikasin beharrere. Ba, bueno, azkenen guztu zetxe zu, eh? Ni behintzet, bai, eta gainera... Eskola bada, eskola uno. Bueno, nire etxera, ni txikian itzanean, ni naiz Mikel Garmendia zanan alaba. Elena Iruretakin sukaldean ensaiatzen ari ziala antzeslan bat, polizia torri zan etxera, ensaiatzen ari zialako, bueno, ba, oso estena... Zango dugu... Biolentoa edo nahiko bortitza eta polizia torri zan etxera. Ala! Somos aktores, ez egiten euskeraz. No, komo que aktores detenidos, eta, tal. Jode, ba, ordo no, ondo antzen zutzen. Ena izo zondo gotzen ni oso txikian itzalako, baina anekdota hori bat dugu. Gero ere bakit abestu duzula eta gero itzen dugu horretaz. Ei, eta la unidaden agertzen azte. Eta hori da, bai, lasai, zure libura salduko duzula, ondo, gaina bigarren den moraldi egiteko tantzaudete. Bai, 2008 batien. Horrek esan edo lehenengoak izan du larrakazta. Bai, karrera hona ukin jau, eta HBO-n behar joine... Ego Ameriketan uste dut hain estrenatu dutela, ez da? Hori da, HBO-n bai. Horren ja, Euskal Herritik kanpo ezintzea ebili, ez Espainia mailan, ez Ego Ameriketan, eta ai, Fariba, nintxe, Hollywoodeko artista bat bezala, erdi eskutuan, eta... Baina, gero itzen jendugu, lasai. Bale. Bueno, eta noiz ikusiko dugu Fariba gazteako top 3-in, azteko, edo top 1-an. Bueno, bera ere bada gaztea orbitakoa, eh? Askotan elkarrezketatu zaitugu, eh? Bai. Bineni ez daiz abeslaria. Ja, bueno. Bai, bueno, abestearen apurruente apartatu dekot, baina, bueno, gustatzen zait. Igual legunero abeste dut nik nietxe. Bera, irudiakor. Iker Laurobakin, disko bate atara duzu, eh? Bai, atara gendun, bai. Amabi kanta. Amabi bat kanta. Euskeraz, gaztelaniaz, inglesez, farsiz, mix bat. Nola, farsiz? Farsi, bai, iraneko izkuntza. Ah, bueno, zure, bueno, atxaren... Bai, eta zen olako esperientzia? Ba, guk gaztereak eta negon ginen oindala zazpi bat urte edo, da finalera jun ginen, abesti batzukaz, geure abesti batzukaz, eta horren hori aprobetsatu zedo, zan du, jo, ba, zeitik ez dugu disko bat ditzen da, bueno, Iker behin nietzako kristu musikari hona da, eta, bueno, ondo... Bera, entzun bar dugu pixka bat, zeh oso politia da, eta benga, gu isilduko gara eta entzun dezagun pixka bat. Tortura sufritzen zeldatan usteltzen gutunak idazten eta bertani. Eutxi zioten minari baina bakardadeak irentxi. Gorte justizia egin zieten batoi txukunen gisa. Barrotik abaizten duzu, eh? Gitarra bat, dia hotx, eta nola iristen gaina, zeinen politia. Bai.
Eta bera, zure kasuan hor eske itxiak begita ez dakit zertan pesatzen nahi zaen, baina nabai da hor sentitzen duzula, ez, abesten duzun hori. Abesten duten nima, barrutik abesten duten. Hombre, Iker ezagututaren nahiko resa da, ez da, Iker? Bai, gaina nik uste, lehen taldeko zuen kide batek esazte, Iker eta nire hautsak nahiko ondoen pastaten da bie. Bai. Eta bueno, oso ondo ulertzen gara abesteak orduen, eta bueno, azkenien, bari, lehen kontatzen honan zen moduen, gaztea lehiaketako finala eta gero esan gendun, ba hori, zaitik ez dugu diskoa tateratzen da, baina nipe amets hori neukan, ilusi hori neukan, eta azkenen elkar lanien jarri ginen biok, eta egize da oso ondo ulertzen garela. Bera melodiak, nik letrak, eta... Eza letra zuria da orduan? Abestia hau ez dogoratzen hori noena dan, Ya bueno, pensa que es un bada, bai. Ertzainakena, Garina, Bira Julen, ezagut kontu datu zen. Txon, ateako zait, Zu bera behiratzen eta bera zu behiratzen eta gozatuz musika. Nik uste dut sortzaile mailan da hizkuntza mailan egiten diren gaur egun egiten diren hitzak eta melodia sinpleak gitarrakin programa askotan azaltzen dira hola abestitzarrak abesten jende berria eta hola. Nik uste pasada badala. Jendea dakan maila bai, nik ezakit bertsogintzak lagundu duen, hainbeste gazte, nola tratamendua, rapa ere, euskeraz, zer nolako tratamendua ematen zen hizkuntzari, ostia, hasta kriston mailako jendia, abesten, gitarra jotzen. Eta horrek betetzen zaitu, eske bista da. Ba, eske ez plazaratzea hori, batzutan pena ematen du, eta esaten, hainbeste jende dago, hainbeste gauza egiten, eta gainera hain ondo egiten, ez, gure hizkuntza hain ondo tratatzen, zer nolako esaldiak, edo, berritxar batek, entzazpi batek, baina gero, aratago dago esan dira. Gitarra bakarra gero. Baina azkenean hitzak dira, baina hirukote, ordu hori dia pasada ja.